Goizeko 10:00 iritsi da urtero Lazkaotik datorren bikotea. Kotxea beti Lurretako parkinean uzten duena. Etxeko tortilla ogitartekoak mutxilan dakartzana. Hasierako buelta elkarrekin egin dute, betiko moduan, eta bigarrena banaka. Bigarren horretan egin du topo gizonezkoak tuteratik etorritako gaztearekin. Barkatu, esan eta aurrera pasatzen utzi ezaiola iradoki dio. Tuterarra kuadrillarekin etorri da, bigarren urtez jarraian furgonetetan lo egiteko asmoarekin. Plateruenan bazkaldu dute zerbait iaz bezala. Euretako bik, 7 buelta eman eta gero ere ez dute erabaki zer erosi, eta beste bi ahotseneatik irten ere egin gabe daude. Pilota txiki bat sartu da ahotseneara, jauzika. Atzetik dator korrika Baionako 8 urteko umea, sagugan baratik atera berri. Tuterarren hankapetik pilota jaso eta amarengana itzultzean hala esan dio. Ama, nik handitan musikari izan nahi dut. Bere ondotik igaro den adineko emakumeari irrifar bat lapurtu dio umearen ziurtasunak. Eta nik idazle izan nahi nuen esaldiari ozta-ozta eutxi ahal izan dio ezpain zimurtuekin. Orain, liburuak usaintzea maite du beste ezer baino gehiago. Poltsa hutsarekin iristen da azokara urtero eta pozik egiten du etxerako bidea liburukarraio. Aurten ere, 5 liburuko gehienezko muga jarri dio bere buruari. Egunak aurrera egina hala, negoziagarri bihurtuko dena. Oraingoz, ahalik eta liburu gehien astatzea du helburu. Azoka itxi baino ordu bete lehenago, etxera zein eraman erabaki ahal izateko. Bere azmarkak utzi ditu liburu batean. Zornotzako barnetegitik egun pasa etorritako euskaldun berriari ere liburu bera suertatu zaio erakargarri. Ordu erdi barru karrera garaian Bilbon ezagututako agura indarrarekin dauka hitzordua, informazio gunean. Bera besarkatzeko irrikitan, denbora egiten ari da liburuko orrialdeei begira. Liburua askatu duenerako hartu du eskuetan Ondarroako neska gazteak. Berak ere atzmarka gehitu dizkio azalari. Begirada gurutzatu dute une labur bezain sakon horretan. Oraindik ez dakite agian gauean zehar gurutzatuko direla berriro. Komunerako ilararen batean edo bate daki. Elkarren Espainiak ozkatzeko asmoz batera hartuko duten garagardoaren bueltan. Izan ere, putzu baten erdigunera bota eta inguruan uhin borobilak sortzen dituzten harrien antzera, landakoren barruan sortutako mugimenduak ere ez dira kristalezko hormen barruan soilik geratzen. Ameslari gara, musikari gara, antzerkilari, abeslari, teknikari, bertsolari, dantzari, gidari, zaindari, gidoilari, kontalari, esatari gara. Ruper Ordorika, Mise, Bizio, Gose, Koban, Willis Drummond, anari gara. Kazetari, kritikari, pentsalari gara. Aldizkari, egunkari. Guk sortutakoen postari gara. Ugari gara. Ordainsari gutxi gara, Gabonetako opari gara, gozamenerako atari gara, gosari gara, eskari gara, emari, errari gara, mirari izateari utzi nahi diogu, ugari gara. Sare, soka, ari gara. Ari gara, jalgi gara, haragi gara, agerraldi gara, ez agorraldi, estreinaldi gara, ekitaldi, jaialdi, omenaldi gara, geldialdi gara, etenaldi, ekinaldi, aizialdi gara, baina ez aizialdi bakarrik. Testu, akorde, ahapaldi gara, berbaldi gara, lanaldi gara, iesaldi gara, bihurrialdi gara, bizialdi gara. Orain, gero, aspaldi gara. Urte osoko euskaraldi gara. Barealdi, barnealdi, astinaldi gara. Barrealdi, negarraldi, amorrualdi, arnasaldi, belaunaldi gara. Basazaldi gara, izadi gara. Sastrakadi, arrosadi gara, arantzadi. Argi dugu, argi gara. Artalde bakar izan nahi ez duen ardi gara. Historiak ikusezin bihurtu dituena gara. Bizenta Mogel gara, Arantxa Urreta Bizkaia, Xabier Lizardi gara. Eta Aider Rodriguez eta Danele Sarri Ugarte. Ilargi, Zoardi, Oskarbi, Tximistargi, Ipurtargi gara. Zikin eta ez hainbeste garbi gara. Abanguardi gara, ausardi gara. Garabi gara, kabi gara, amaika gara, amabi gara. Adi gaude, oso adi gaude. Adi gara, txiki gara, handi gara, digara.
osoa irakurri eta gero berriro mailan uzten duen jende mota horren irribarre erronkarriak. Bale! Nik ere uste dut bizitza bat ez dela aski euskal kulturako egoizpen guztiak konsumitzeko. Bale! Nik ere uste dut lasai igarotzen dugula bizitza euskal kulturako produkturik konsumitu gabe. Kale! Ez dugu kultura hegemonikoen kopia izan nahi. Ez dugu kultura hegemonikoen kopia izan nahi. Ez dugu kultura hegemonikoen kopia izan nahi. We don't want to be a copy of hegemonic cultures, but, you know. Nik ere esan nuen euskal kulturako klasiko bat irakurrita daukadala eta gezurra zen. Gezurra da oraindik, ez dut obabakoak irakurri. Bai, irakurri nuen, beranduago. Gezurra da, pelikula ikusi nuen, gainera nuen ulertu, baina behin asteasun afaldu nuen. 2002 urtea. Emakume idazleak gogor datoz. 2009 urtea, emakume musikariak gogor datoz. 2014 urtea, emakume bertsolariak gogor datoz. 2018 urtea. Eta gizonak zer? Eta gizonak zer? Eta gizonak zen. Eta gizonak zer? Eta gizonak zer? Behin, kritika bat ondo jaso nuen eraikitzailea zelako. Behin, kritika bat jaso nuen, eraikitzailea. Oraindik gogoan dut bere aurpegia. Ordutik ez dut agurtu. Total, ez dauka ideiarik. Durangoko azokan anitzak gara. Durangoko azokan, bai bueno, asko gara. Durangoko azokan, sudurreko piercingak eramateko modu anitzak daude. Jode, laugarren tipa nire bote igualakin ikusten dudana. Da, asko dira. Da, basko dira. Da asko, dira albian. Da, asko gara. Ez aski ondo, Bai aski kapaz. Bagara, gure bildur, gure konplejo eta gure kontraesan guztiekin. Sinestuko dugu bagarela?